Nik bi liburu aukeratu ditut, lehenengoa hauxe da, Matar a nuestros dioses, Jose Maria Mardonesena. Bertan, idazleak gaurko kulturan edo jainkoari buruz dauzkagun irudi batzuk aurkezten dizkigu, eta irudi horiek partekatzen dutena da guztia jainkoa sasi jainko batean bihurtzen dutela. Liburu hau aspaldi irakurri nuen, baina gero beti izan dut goguan eta nire egunerokoan ere sasi jainko horien irudi horrek lagundu dit nire nahiak eta desioak eta nolabait egunerokoan pixka bat bideratzen. Beraz niretzako oso lagungarria izan dago. Eta nire bigarren liburua hauxe da, idazle alemaniar batek idatzitakoa, La Sociedad del Cansancio, Byung-Chul Han da idazlea, eta bertan partekatzen digu gure europear gizarteari buruz egiten duen analisi bat, eta bertan dioena da paradigma aldaketa batean gaudela, eta paradigma berri guztiak bezala honek ere bere ezaugarriak ditu, eta horiek plazaratzen ditu. Eta hauen artean arreta asko ditu dit erakusten duen antropologiak, eta antropologia horretan nola proposatzen duen autore honek, askatasunaren izenean nolabait gure buruak kataiatzen ari garela, beti eraginkortasuna bilatzen, eta horrek nahiz eta askatasunaren izenean izan, azkenean lortzen duena da horren preso izatea.